Santi Arizmendiarreta 1903ko maiatzaren batean jaio zen, Eibarren. Gurasoak baina Barinagakoak ziren. Ama Maxubei baserrikoa eta aita Iturbekoa. Iturbeko lehengusu zuen, esate baterako, Jose Maria Arizmendiarreta, Arrasateko kooperatiba munduaren sortzailea. Barinagako baserri eta senideekin harreman estua izan arren, Eibarko kalean igaro zituen gaztetako urteak Santiagok. Ikasketak ere Eibarko udaleskolan hasi zituen, 1911 urtean. Sasai hartako mutil koskor asko bezala, gazte-gazterik hasi zen Santi beharrean. 11 urte eskasekin eskola lagata. Tomas Urizarren arma fabrikan izan zuen bere lehenengo lana, eskopeten tanbor kanalak akabatzen. Eskolako ikasketak berriz gauez jarraitu zituen. 2 de Maio kaleko Argomaniz jaunaren gau eskolan, egunez beharra iluntzean ikasketak. 20. mende hasiera hartan, Eibarko herria armagintzatik bizi da ia osorik, eta ez da sasoi ona armagintzarako. Lehen mundu gerra hasiko da handik gutxira, gerra europeia, eibartarrek esaten zioten bezala. Eta Eibarko herria krisialdiak jota geratuko da hainbat hilabetez, mugak itxita eta armak atzerrian saldu ezin da. 11 años tenía yo cuando se paró todo Eibar. Kooperatiban hasten da administrazio lanian, kooperatiba, Casa del Pueblo kooperatiba, kultura konsumo, Eta gero, han berak esaten dau, horretarako etxua balio edo esaten dau berak, baina ez da, gauzia da laga etxen da bela hori, eta atezain edo eskola zain bedel institutu Eibarren sortuko da Republika denporan, 1995an, eta bera bedel postua edo eskola atezain moduan hartuko. Errepublikako urteak dira, Eibarko herritar askorentzat poz eta itxaropen handiko urteak. Alderdi pertsonaletik ere, urte pozgarriak izan ziren Arizmendiarrietarentzat. Besteak beste, Victoria Urriategirekin ezkondu zelako. Gerra aurreko urte haietan guztietan, politika kontuetan ere lehenengo urratsak eman zituen Santi Arizmendiarrietak. 14 urterekin emango du izena Gazteria Sozialistetan, eta nagusitu hala, Alderdi Sozialistan eta Casa del Puebloan ere hasi zen zenbait ardura hartzen, besteak beste osasun eta kultura arloetako idazkari. Partido Sozialistan zituen ardurak handitu egingo dira behin gerra hasita. Izan ere, 1936an, gerrak eztanda egitearekin batera, eibartar gehienen bizimodua goitik behera aldatuko da. Salía a la superficie, esto es, a Unzaga, y la plaza parecía una tierra de cultivo tras haber pasado el arado. El aspecto del pueblo era tétrico. Los rostros eran iracundos y en ninguno se veían los ojos brillantes por lágrimas de sentimiento. Es a mi juicio el patrimonio de la guerra que endurece los corazones y la más terrible desgracia se admite como una cosa natural. Horre etxiaga elixatik horakoaz, elgeta galean da etxixo galean bitxartekoak, dana errazian garraen poron. Gerri amaitzu zania, torginoan Eibarrera, eta ni dana apurtuta. Eibar zuen eskombroz beteta. Eta Eibar zaun horrezenik beltza, horako zen dana erreta. Santi problematikia dauka, bera ideologiaz eta gerra jongo litzake, ez da, edadia pasauta da kintetatik, lehenengo kintan deitzen dira, kinta dirana, gero gerria aurrera inala, deitzitzu ez, zarra guape bai. Santi jau eta 13 urte dakaz gerria urtetzen da benian, orduan zeitzen dau, intendentzian apuntatzen da, ez da, suministruetan Eibarko herrixan, ez da, kafia ekartzen zara edo azukria edo nada, zegoen alako partiduen aldetik, ez da, partiduen, noski, alzamientuan kontra zegoen partiduen aldetik, kopite bat, eguan da, han bera. Pasatzen dena da, gero Eibar bombardeatzen dabe, eta 1927ko apirilaldian aldemia izan egingo dabe. Lehenengo Bilbora eta familia guztia, eta Bilbotik Santoñara. Eta Santoñan, badakiztu, egon zala hor, alderdi jeltzaileak eta, ipratu egin zebela italianuekin, zituela zigortuko edo euskaldunak, baina
barkuan badagoz, prest dagoz joateko atzerrira, italianuak zaintzen dauz barkua, baina magabetik goizera sartzen dira frankistak eta, etxen dabe, esate baterako Santi eta beste asko, helduesoko espetxera bialduko itxue. El caso de Santiago es paradigmático del cual es el proceso que llevan a cabo las autoridades franquistas con buena parte de los prisioneros de guerra del Ejército Norte, fundamentalmente del Ejército Vasco, de los gudaris, después de la rendición de Santoña, con un ejemplo clásico de internamiento y trabajo forzoso que pasa, pues, como cuenta él en sus memorias, pues, por el penal del Dueso, que entonces no es un penal, sino que es un campo de concentración, por el campo de concentración de San Pedro de Cardeña en Burgos, por el campo de concentración de San Juan de Mozarrifar en Zaragoza, los dos, por cierto, entre los peores, peor considerados y más duros de toda la geografía concentracionaria española, y después de allí pasa ya directamente a trabajos forzosos. Un elemento que es muy interesante de estas memorias es precisamente el detallismo con el que relata el autor precisamente no tanto la vida concentracionaria, la vida en el campo de concentración, cuanto la vida en el batallón de trabajadores. El día 8 de enero salimos en camiones con dirección a Teruel, pero al cabo de una hora de marcha paramos los camiones y nosotros seguimos a pie hacia la izquierda por un sendero. A toda prisa se empezó a trabajar en la pista que días antes no hicimos nada más que empezar. Ahora comprendimos su importancia. Enlazaba las dos carreteras que a ambas vertientes, norte y sur, de la Sierra de Albarracín, van a Teruel y que bifurcan kilómetros más abajo. Bifurcación que, por lo visto, estaba ocupada por las tropas republicanas, o por lo menos batida de modo que era imposible el tránsito por ella. La verdad es que los campos de concentración y los batallones de trabajadores durante la guerra civil y durante la posguerra fueron, en el caso de la España franquista, pues un mecanismo de reeducación, de clasificación, de internamiento de prisioneros de guerra y, sobre todo, como también en el caso de Santiago, de explotación laboral. Él, consigue sobrevivir a todo ese proceso escribiendo unas memorias que son muy interesantes, fundamentalmente porque no están escritas en los años 90 o en los 2000, como muchas de las memorias, que ya son como una vista muy larga y que se autodefinen como víctimas, etcétera, ¿no? Sino que están escritas en su gran mayoría en los años 50-60, ¿no? Y eso les confiere una identidad diferente a la mayoría de las memorias de prisioneros de guerra y de campos de concentración, porque están escritas sin la perspectiva de ser, una víctima, sino simplemente narrando un testimonio más, ¿no? 1989an, gerra amaitu eta hilabetera, badirudi bizimodua hobetzeko aukera izango duela. Aske geratuko da, Bilbon emaztearekin elkartu eta maiatzaren 14an Eibarrera helduko dira trenez, bizitza berriari ekiteko prest. Baina 5 hilabete geroago, auziperatu egingo dute berriro. Garai batean, Bilboko El Liberal egunkariko berri emaile izateagatik. Jáuregui nos participó que a la mañana siguiente, miércoles día 13, nos habían de conducir a San Sebastián para nuestro ingreso en Ondarreta y que avisáramos a nuestras familias. La misma noche quedó en libertad uno y los 6 restantes, esposados de 2 en 2, ingresamos en la prisión provincial alrededor de las 11 de la mañana. Santi espetxeratu egingo dute berriz, eta 7 hilabete inguru pasako ditu Ondarretako kartzelan. Éramos 3 o 4 los que salimos y mientras se cumplían los trámites, vi al final del pasillo a mi esposa que salía del locutorio en unión de Irene Astigarraga, hija de Pedrós y esposa de Joaquín Mújica, y que aprovechó la oportunidad para visitar a este. Minutos más tarde me confundía con ella en un apasionado abrazo que aún hoy, recordándolo, me emociona. Behin askatasun formala erdietsi duelarik, bere akabatzaile lanetan hasiko da berriro. Lan desberdin asko txandakatuko ditu bere behargin bizitzan. Urteen joan etorriak urak bere onera ekarriko ditu. Eta Santi bere zaletasunentzat tartea ateratzen hasiko da. Eta horien artean nagusia, esperantoa. 1951 urtean, zera berezi bat gertatuko da Santiago Arizmendiarrietaren bizitzan. Toribio Etxebarriarekin harreman epistolarra hasiko du. Hurrengo ia 20 urteetan zehar, 100 gutun gurutzatuko dituzte, ozeanoaren alde batetik bestera, Arizmendiarrietak eta Etxebarriak. Hasi nitzanean datak ikusten, antolatzeko kronologikoki gutun danak, konturatu ginen
azteko bai dauzela gutun asko, eurak oso sarri idaztezetzen elkarri, igual, aste batzutan bi gutun, edo bi astetan beti bat, hori urte guzti horretan ziar. Eta jorratzen da bez, era guztietako gaixak, egisa da, klaro, Toribio erbesteratuta zeuan, da orduan asko arduratzezan Eibarko egoeraz, orduan agertzen da, esan leike dakaula, garai hortako Eibarri buruzko informazioa, baina edozein gaietaz, gai kulturalak, politikoak, enpresen egoera, eta gero beste aldetik Toribio kontatzen detazen gauza Santiagori, Karakaseko egoera politikoa, eguneroko gauzak, zelan aldatu zen beran bizitzara joaterakoan, bere seme alaberi buruz bebai gauza asko kontatzen dauz, eta gero, klaro, eurak baizek ezen lagun asko berdinak, eta orduan igual Hendaiako laguneri buruz, klaro, garai hortan asko erbestera joan behar izan zian, da egisa zen jorratzen da bez gai mordua, eta gero hizkuntza aldeti bebai, badakauz gutun batzuk euskerazko zati importantia dakesenak, gero erderaz bebai asko, eta gero 47 dauz esperantoz idatzitza. Hori egisa da izan dela, sorpresa nahiko handiza, ze Begoñak hori jaso zebanean doaintzan, sekandaturen bat, Santiago izan zela esperantista, klaseak eta emon zituen Klub Deportiboan hemen Eibarren, baina benetan ez gendun espero igual inbeste gutun agertzia. Eta orduan, heldu zanean momentua, ja fondo danak sekaunian zailkatuta, pertsona bat kontratau zan lan hori itxeko, Aitor Arana, itzultzailea, eta egisa zan lan oso fina izebala. Nik badakit Arizmendiarretaren gutunetan irakurrita, gutunak esperantotik euskarara itzuli nituenean, badakit Arizmendiarretak berak aleginak egiten zituela ikastaroak emateko. Etxebarriari zenbait gutunetan aipatzen dio baduela neskamutilei esperantoa irakasteko ikastaroak antolatzeko asmoa eta bar. Baina gero informazio hori gutunek aurrera eginala gaien arabera, erabili zituzten gaien arabera, pixkanaka lausotu egiten da. Mistiaz nur tion kion mi legis danke al tiui leteroi, kiui estis skribitai de signoro Arizmendiarrieta al signoro Etxebarria, kai danke al tio mistiaz que ili certe volis que esperanto estu usata lingvo. 1953 urtean esate baterako, Bilbon ospatutako Espainiako 14. Esperanto biltzarrean egon zen, eta 1954an Zaragozan izandakoan. Urte berean, Hispania Esperanto Federazioko itzulpen lehiaketa irabaziko du Santik, eta hurrengo urteetan hainbat kongresu eta ekitalditan hartuko du parte. Gainera, 1955 urtetik aurrera, Esperanto klaseak ematen ere hasiko da Eibarko Klub Deportiboan. Hurrengo urteetan dozenaka lagun igaroko dira Arizmendiarrietak antolatutako eskoletatik. Nik harremana hundizanekan eta daukat Santin alabiakin, olgitakin. Eta egun baten, holan talde bat gehuazela, kuadrilla bat gehuazela eibartarrok, esan zezkune, nire aitzak esperantua erakutsi bia dau. Daguk esperantua zer zain epezenkiun. Esperantuan, lehenengoko aldi zentzutzen genduan. Eta esperantuan zer don hori, eta bai, hizkuntza bat, eta Klub Deportiboan erakutsiko jon. Arrate, etorrin bia intzake. Ni, momentuan, ez ezeko moruan da, bai neska gero, gustatzen ez bajan, balaga, baina bai. Joango naiz. Eta hola ze joan, eta batzuek ezagunak, eibartarrak eta, Jose Querido, Olgita Bera, ama, Imanol gero nere gizona izango zana. Imanol Azpion. Eta Petrus, eta Holan. Bitartean, Toribiorekin duen eskutitrukeak ez du etenik. Arizmendiarrietak bere oroitzapen bilduma bidaltzen dio Etxebarriari, gerrako kronika eta ibilerak. Etxebarriak, berriz, bere lana argitaratzeko laguntza eskatuko dio Arizmendiarrietari, besteak beste, euskarazko bere biliburuetan, Eibarko euskararen lexikoia eta ibiltarixak. Behin erretiroa hartuta ere, Arizmendiarrietak esperantua ikasten eta lantzen jarraituko du, kongresuetara joanez, itzulpenak eginez eta klaseak ematen.
1977ko maiatzaren 19 hilko da. 74 urte dituela, hainbeste maite izan zuen Eibarren bertan. En la mondo venis nova sento, tra la mondo iras porta voco, per flugiloi de facila vento, unde loco flugo gira loco, ne agravo sangom soi fanta, gira homam tiras familion, alla monte eterna militanta, di promessa santa harmonion. Sub la santa signo dell'espero, collectigias falsa